azpian mundua dago, izarapean zerua. Datzatzeu Odonek, datzatzeu Bertinak, datzatzeu Gudariak eta tia Mariak, atxiki txikia alakua da. Bat, fandangua. Bi, aurrezkua. Hiru, kortatunak. Lau, talautelatu. Dantza txiki txiki txirripitina, hau gozamena. Duela, 10 urteko parodia baten autoparodia txatxu hori alde batera utziko dugu. Eta kartelaren inguruko beste konturen bat, Telmo Deum. Ze duela egun batzuk, joan den astean, hor espainolezko 4 hitz eta inglesezko 3 hitz jartzeko bazegoen errata handi xamar bat. Galardonda jartzen zuen. Bueno, ba galardonda nei ez dakit sonatzei gehiago galardonda sarandonga. Sarandonga txitxuribi txitxuribi, sarandonga txitxuribi txitxuribi. Dena dela, Telmo Deum, kontutu behar dizut zerbait. Duela 7 urte, urte berri hona monaren estreinaldian hemen izan ginean ian, ba, kamiseta bat jaso genuen opari, eta orain olako artelan ederra izan da, ba, merchandising pixka bat, ba, eskatuko neko genizuke ere, kamisetaren bat, dantzarena, ba, guk ere egin dezagun, ba, ez dakit, dantza emanaldiren bat, hor, ez dakit, Salzburgon edo Zuritzen edo ikusiko dugu. Dena dela, beste kontu bat baita ere, kartel honen arira. Ze, esan dugu, 7 hitz danak erderazkoak, 4 gaztelaniazkoak bat errata izan zuela, eta gero, Glocal in Progress, baina zer da Glocal in Progress? Inork ez daki zer dan Glocal in Progress? Hortako, zertako? Ba, beira, asko zobeto, erdarazko 7 hitz erabiltzekotan, ba, frantsesezko esaldi bat edo jartzea, eta horrekin, ba, gonbita egitea, esate baterako, voulez-vous danser avec moi ce soir? Dantzez, kaukuxe ez dugu erabiliko aurrentzako babestutako ordutegian ematen da saio hau, beraz, horixe proposatuko nuke, kartela aldatu, lehen galardondak kendu zenuten bezala, orain jarri, beste esaldi bat, eta jarri. Voulez-vous danser avec moi ce soir? Voulez-vous danser avec moi ce soir? Hoixe, eta bihar izango dugu oreina saltxan edo plantxan. Bihar arte aio, bihar arte aio, bihar arte aio.